Kaixo, ni Maialen naiz eta nire desira teletan aritzen ikastea da. Xabizaleok edo Izaskun zaleok, Xabizaun ospitalean dagoenez gaur niri egokitu zait gure protagonistaren desira egia bihurtzea. Ze ilusioa! Maialenek teletan aritzen ikasi nahi du, eta horretarako Xabi Regeirorekin egin dugu hitzordua. Baina lehenengo Maialeni albistaren berri eman behar diogu. Lortuko aldugu Maialenen desira posible bihurtzea? Ikus dezagun! Aizu, barketu lagunduko didazu, mesedez? Bai. Pisu handia du eta, ea lagundu, gora. Epa. Ara, giltza bada, eta Maialen jartzen du. Zuzara Maialen? Bai. Bai. Ui, Maialen, esango nuke giltza zuretzat dela, eta uste dut desiren postontzi irekitzeko dela. Ireki nahi duzu? Bale. Bai, ireki, zer dagoen, Maialen? Ba. Zer dago? Tela bat. Tela bat, kontxo! Eta badakizu zer esan nahi duen horrek, Maialen? Xabizauneri eskatu notzan nire desira beteko duela. Horixe bera, Maialen! Zure desira beteko dugu posi zaude? Bai. Begira, hor ditugu kamera gordeta, ezak kaixo. Ai! Gurasoak ekarri usta jona eta Izaskun ikusiotenean sospetxa onjot. Baina zela beti Xabizaunek egin dagoenez, pilin bat despistautan hau. Gaztelekoan lagun bat zaindut eta berak lagunduko digu zure desira egia bihurtzen. Joango gara? Bai, guazen! Epa, guazen Maialen, hemendik! Begira, hor dago Xabi, egunon! Zer moduz? Oso ondo, zue? Oso ondo, Maialenen desira posible egiten ari gara gaur, berak telak egin ditu, eta horregatik etorri gara zure gana. Xabi, zer da, jakin behar dugun lehenengo gauza edo egin behar dugun lehenengo gauza? Lehenengo hasiko gara zapatilak entzen. 12 urte ditu Maialenek, eta orain dela pare bat urte ezagutu zuen disiplina hau La Pueblara egin zuen bidai batean. Antzerkia egiten du txikitatik, eta oso abila da, baina bere abileziak edatu nahi ditu, eta horregatik probatu nahi du teletan aritzen. Xabi Regeirorekin egin dugu hitzordua horretarako. 8 urte daramatzat disiplina hau praktikatzen, eta irakasle bikaina da Maialenek bere desira posible egiteko. Xabik teknika asko irakutsi duz, baina pentsaien ebena baino komplikaua da. Aizu, Maialen, zer modu zabiltzari zara zerbait ikasten? Bai, poliki bai. Hasieran pilin mazaia munleke, baina teknika ulertuta gero errexarra polozu. Eta zu Izaskun, animaiten zora? Ui, ni! Ez, ni gaur aurkezle lanetara etorri naiz, Venga, Izaskun, animate. Ui, bueno, ados, baina zer egin behar dugu, Xabi? Lasai, konfio nire. Xabi, eseri naiz, zer egin behar dut orain? Oiala bizkarrera, aia barte. Aia ba! Horrela! Aia ba! Xabi! Oso barregarria izan da Izaskun nola ikustia. Beldur handia pasa dut, eta ia erori egin naiz. Erritmo honetan, errelebo hartuko diot Xabizauni ospitalean. Aia ba! Xabi jarri eztan teknikak errezak izan dira eta asko gustatu zait. Izaskun barregarri ibili da, baina Maialen primeran, badako talentua oialetan ibiltzeko. Bueno, Maialen, lortu aldugu zure desira posible egitea. Bai, noski. Bai, gustora aritu zara? Ondo pasa duzu? Bai, eta gehien bat asko ikasi du. Ai, Xabi, zer moduz moldatu da, nik ederki ikusi dute. Oso ondo, abilezia naturalarako lasan honek, Nik baino gehiago bai behintzat. Tira, bikote, egingo dugu argazki bat oroitzapenerako, eta Xabizaundi bidaleko diogu, bai? Bai, noski. Ea ba! Egin irribarre, 3, 2...